eta alde hortatik ba egun gorrak izan die, baino politxeke bai, aldi bere, jende guzti horri esker da indartuta eteako nahi zontatik, berriz ba, bueno, ikasten saiatu, nik uste guain oitokatzeala, ba, guzti hontatik ba, atea berreko irakaspenak ateatzea, eta nik uste ba, bueno, pelotari ba, horra guain gona bela lehen baino hori, eta berriz ahiatzen saiatu erako final batean, nahizta zaila, bueno, eski.